balorazio positibo egiten dugu. Orain burutu berri dugun manifestazioan larun bat pertsona elkartu gara, nahiko jendetsua, eta ikusi dugu komertzioetan eta nahiko erdigunean behintzat nahiko jarraipeneko duela greba. Goizean goiz ere piketetan ere jende handan abildu gara, eta orokorrean nahiko pozik gaude herriak, Basauriko herriak, greba orokor egun honetan eman duen erantzunarekin. Gaur goizean adibidez CBeko burua interpelatu dugu Biolit enpresaren jabea denez, Artunduagan, eta gaur ere SOE eta PNV manifestazioan interpelatu doguz. Hoie direlako bai maila politikoan egin genuenean sinadura bilketa eta parlamentuan irekin nahi genuenean herri ekimen legegilea blokeatu zuten PNVek eta SOEk ekimen hori, eta baita ere CB Confebasken parte denez, hoiek ere blokeatzen ari dira negoziazio kolektiboan lanbide arteko gitzeneko soldata hemen ezarri alizatea, eta greba orokor honen bidez uste dugu urrengo egunetarako lortuko dugula aurretik blokeatuta zeuden bi bideo horiek desblokeatzea edo gutxienez presio egitea bideo horretan aukera berriak zabaldu alizateko.